Galdera potzoloitako bat, online tutore eta irakasleentzat. A ber. Bai, baina ikasleak zenbat denbora eman du adibidez ikasturtea hasi zenetik. Zenbat denbora lanean. Zenbat denbora eman du ordenagailu aurrean azken astean. Guk jarrikatako jarduera eta ariketa horiek burutzen. Nola jakin? Ba ezinezkoa da, ez badigu larru azpien erlojua jartzen eta gero guk datua kontrolatzen. Baina badaude tresnak, estimazio bat eginez, nola baiteko, gutxi gora berako bat ateratzeko. Hoitako bat ezagutuko dugu, ikastaroaren dedikazioa deritzon Moodleko blokea, eta hoxe, hortxe topatuko dugu ikastaroan, eskubiko blokeen artean, gorago edo berago, eta sakatzen badugu, agertuko zaigu, ikasleen zerrenda, dagokion talde ikastaroko ikasleen zerrenda, eta gutxi gora bera estimazio bat eman duten denborarena. Ikusten duzu, Lehenik eta behin tresna pare bat ditugu, zehazteko zeren arabera egin nahi dugun estimazio hori. Alde batetik, zein datatik, zein datara neurtu nahi dugun, azken 15 egunak edo azken hilabetea, edo ikastaroa hasi zenetik ona. Eta bestetik, zenbat denbora eman nahi dugun klik egitetik sesioa zabalik mantentzen duena esateko adibidez. Zu klik egin. Eta 60 minututan naiz eta klik ez egin, kalkulatuko dizu lanean nahi zarela, nola baita esateko. Orduan, hori kalkulatzen badugu, horren arabera, kopuru bat emango digu. Ikus dezagun ze gertatzen den, denbora kopuru hori handitzen badugu. Esango dugu hemendik aurrera, 80 minutu, eman nahi ditugu, klik egin, eta sesioa zabalik dagoela usteko edo ulertzeko. Eta orain, kasu batean, hemen kasu batean sesio bakarra dagoelako, baina hemen sesio gehiago daudenez, ikusten duzuene, asko igo da denbora estimazio hori. Normalean, 60 ordu bete edo 30 minutu, izan daiteke, igual hobe 30 minutu, hartu daiteke nolabait, ematen dugun denbora, naiz eta klikik ez egin, ordenagailu horrean lanean, idazten ari garelako, ez dakit, ari garelako irakurtzen, ari garelako beste. Ulertzen da? Horren arabera, jakin nahi izango dugu, edo egin nahi izango dugu, esan bezala, estimazio bat. Estimazio hori, ikasle ere egin dezakegu, klikatzen badugu izenaren gainean ikusten duzue, esango dit gainera, zein egunetan, zenbat denbora eman duen. Eta hori ere interesgarria da jakiteko nola dabilen, agian hilabete baten lan asko egin du, baina gero bitan ez dakasi sartu, orduan informazio horrek lagundu gaitzake gero nolabait ikaslearen jarraipen zehatzago bat egiten. Esan bezala, estimazio bada, honek ez du esan nahi, denbora hau eman duenik zehazki lanean. Agian, 32 minutu hogetatik, 18 onda lanean eta beste 18 onda behidatzen e-posta bat, naiz eta programa zabalik eduki, baina hori ezin dugu gehiago zehaztu. Ulertzen da? Espero dut erabilgarri gertatzea. Esan bezala lagunduko digulako tresna honek, jakiten gutxi gora bera, ikaslea zertan ari den, edo zenbat denbora eman duen,